Ongi etorri guztioi, egunon. Dakizuen bezala, programan aurreratu genuen bezala, aurten omenduak Andoaingo Aita Larramendi ikastola da, beraiek Andoainen 50 urtez euskararen alde egin duen lanagatik. Horre 50 urte hauetan, jende asko egondu da bertan, batzuk jaz daude, beste batzuk jajulatu dira, eta beste batzuk oraindik ere lanean jarraitzen dute. Eta horren adibide gisa, hemen ditugu bertako ordezkari batzuk. Aurkeztu egingo izkizuet Eskubitik hasita, bera Maria Jesus Ugalde da, irakaslea. Ikasle ohia dugu bertako langile izan arren Lourdes Jauregi. Irakasle Maripaz Artolazabal. Gaur egun aktibo dagoen irakaslea eta ikasle hori izandakoa Agurtzane Arregi. Hasierako urte haietan izandako lehenengo irakasleetako bat hementxe daukat nire ezkerretan Marimi Ugalde. Eta azken biak dira gaur egun, bertan lanean dabiltzan bi ordezkari. Bata da lehendakaria, ikastetxeko lehendakaria, Arantxa Irigoras. Eta zuzendari berria. Aurpegi ezagunago egingo zaizue pixatxo bat aurrerago, baina bera Aitor Iriondo da. Jarraian, Urkiko Letizia Ugalde, Iratxel Larrat, Inigo eta Sergio Duarte Olagain abesbatzak lagunduta, agurra dantzatuko dute. Jarraian, ohitura dugun bezala, auzoko umeek lore sortak, sorabilako domina eta zapiak banatuko dizkiete.
Egunon, beti esaten dut, gu bapatean hasi ginela prestatzeko balio ez genuelako, baina, enkargu berezia zenez, testu txiki bat eskatu zidaten eta espero txiki izatea. Gaur, atzera goaz, atzera. Atzera denboran eta atzera memorian. Atzera testigantzatan eta atzera historian. Atzera goaz, atzera, abia punturaino. 50 urte atzera goaz, Andoaingo ikastolaren sorrerara itzuliz. Herritar batzuen nahia gauzatzen hasten den unera goaz atzera. Zenbat denbora igaro den ikusi, eta hasierako hezkuntza eta herrigintza proiektu hartan jarritako indarrak noraino bultzatu zion konturatzen gera. Denborak ez du proiektu bat hobea egiten, baina balio erantsi bat ematen dio, iraupenak berezkoa duen bermea. 50 urteko lanaren bermea hasierako proiektuarentzat, 50 urteko iraupena hasierako ilusioarentzat. Atzera goaz memorian, 50 urte atzera, bakoitzak berea hasten den momentura arte. Denborak ez du oroitzapen bat garrantzitsuago bihurtzen, baina bai kutxunagoa, norberea eta guztiona betidanik izan baliz bezala. Gure memoria oroitzapen horren inguruan ardaztuta balego bezala. Atzera goaz testigantzatan, 50 urte atzera. Eta hasierako haietatik jaso ditzakadun apurrei, geroztiko guztiak batzen zaizkie. Testigantza txiki guzti horiekin, testigantza bakar bat osatu arte. Herri baten apustuaren testigantza, guraso, ikasle, laguntzaile, eta modu batera edo bestera proiektu honen parte izan direnen, izan garenon, testigantza txikien batura, guztion baturaren testigantza. Atzera goaz historian, 50 urte atzera, geure historiak geuk egiten dugula konturatzeraino. Geuk egin dugula ikastola honen historia, eguneroko historia txikiek egin dutela 50 urte hauetako historia. Baina baita geure historiak egiten gaituela konturatzeraino ere. Ikastola honen historiak herrian eta herritarrongan duen garrantzia ikusteraino. Ikastolaren historian modu bat edo bestera parte hartzen dugunon bizitzan mugarri bat bihurtzen da. Eta gutako bakoitzaren historiaren parte da ikastola. Atzera goaz atzera eta atzera egiten dugun neurrian konturatzen gera, zenbat egin dugun aurrera. Zenbat lan, ilusio, testigantza eta historia txiki diren gaur bat eginda ospatzen ditugunak. Eta horrek, biharkoan pentsatzera garamatza, beste ikasturte berri baten hasieran, eta zenbat lan, ilusio eta historia txiki lotzen jarraitu behar dugun. Aurrerago, atzera begiratzen dutenean, guk aurrera begira imaginatzen dugunaz antzeko zerbait esan dezaten. Zorionak eta mila esker. Beno, ikastola osatzen dugun eta 50 urte hauetan osatu duten guztien izenean, mila esker. Mila esker Sorabilako auzoari halako sorpresa hunkigarria emateagatik. Badirudi, ikastolan festak ospatu besteik eta antolatu besteik ez daula egiten, baina, beno, pozgarria da halako bi urte segidan zer ospatu eukitzia. Eta uste baino lehenago, astea baita 50. urte hurreneko ekintzekin, zuei esker. Beraz, neskerrik beroena eta sentituena, guri gaurko omenaldia eskaintzeagatikan, eta, guztioi konbidatu, ospatuko diren, egingo diren ekintza guztietan, parte hartzena, azaroan burutuko dien ekintza desberdinetan denon gustokoak izatea espero dugu eta. Mila esker berrio de. Badira, 50 urte hauetan, eta ikastolako langileak izateaz gain, nolabait adierazgarri izan diren bi pertsona, gaur egun hemen ez daudenak, baina bai Sorabilarekin lotura berezia izan dutenak, bertakoa bat zirelako,
Amparo eta Arantxa Etxarrain andereñoak. Beraien omenez, olerki xume bat irakurri nahiko genduke, eta Manesek, auzoko ikasleak, berak irakurriko dugu. Txori bakoitzak bere abestia, herri bakoitzak bere hizkera, euskaldunok euskera. Guk ahal ditugun hizkuntza gehienak ikasiko ditugu. Buruan, 3 edo, baina bihotzean bakarra, gurea, euskara. Zena hurbil eta izango dena eraikitzen dabil. Herri sentimentua inoiz ez baita hil. Herri sentimentua inoiz ez baita hil. Beste edo zein herri baino herriago nortasun bizia du bere azero, eta nortasun hori hitzetik harago zora bilatarrengan zer